Eta beste ekimen berri bat, Wikin TVn. Wikin ospatzen ari gara, esaten ari garen bezala, etorkizunera itzultzera. Nolakoa da erlazioa? Gaur egun, pandemia irtetzen ari garen bitartean, nolako erlazioa dugu teknologia eta gizakia? Lehena bezalakoa, erlazio berria dugu, ekilibrioa galdu dugu, gauz desberdin jorratzen ari gara, aste osoan zehar. Y uno de los aspectos que vamos a tratar, por ejemplo, es el tema de... Eta beste talentuari buruz, zengo dugu. Eta horretarako, Wikin TVn, gurekin joan den urtean egondako izlari bat edukiko dugu. Que trabajábamos el año pasado, pero tiene que ver con el talento y con un concepto, yo no sé si lo han escuchado. Ez dakit kontzeptu horren berri baduzuen bumerang talentua. Alicia Pomares, psikologia klinikoan eta erakundeen psikologia lizentziaduna da eta erakundetako prestakuntza zuzendaritzako graduan doa. Egunon, Xabi, egunon guztioi. Zer moduz? Ondo. Eskerrik asko berriz ere gonbidatzeagatik. Talentua hitz egin behar baldin badugu, berrikuntza hitz egin behar baldin badugu, Alicia Pomaresekin hitz egin behar dugu. Eta aprobetxatuko dut, pixka bat, joan den urtean hitzen genuen horretara itzultzeko, ezta? Duela urte bete, sortzen ari ziren gaitasun edo trebetasun berri buruz hitz egin genuen. Gogoan dituzu? Bai, bat baino gehiago aipatu genituen. Eta nik uste dut erresilentziaz, learnability eta moldagarritasuna, bai, horiexek ziren. Eta jarraien ezaken gehiago ere eransten malgutasuna, eta bai, nik 3 horiek dauzkate gogoan. Bai, etorkizuneko talentuak beharko du erresilientzia, moldagarritasuna eta learnability. Urte bete geroago, aplikatu alditugu gaitasun horiek. Bueno, esango nuke pixka bat baietz. Behar bada ez komeniko litzaiguken erritmoan, ez da? Orduan esaten genuen, ez? Oso azkar mugitu beharko genukela gaitasun berri horiek aplikatzeko. Bueno, beste neurri batean goaz, pixkanaka, piano. Eta gero, beste gaitasun berri batzu sortzen ari dira. Bueno, ez dira berriak, baina adibidez asko hitz egiten ari gara learnabilitarekin oso lotuta dagoen zerbaitekin, ez da? Haina azkar ikasi behar dugunez, oinarrian ikuspegi jakin bat, mentalitate bat behar dugu, zeinak bultzatuko gaitun aberaste edo azte etengabeko horretan. Bueno, behar bada aplikatu dugu beraz, urte bete geroago, ezagoain gaizki, Bumeran talentuari buruz hitz egingo dugu, baina hori egin nahi dute lidergoaren ikuspegitik. Duela urte bete esaten zenigun, enpresa kultura aldaratzen hasi zela, kontroletik konfiantzara pasatzen ari ginela, baina zer da bumeran talentua eta nola kudeatzen du hori lider batek? Hau ez da berria. Bumeran talentua beti kudeatu izan den kontzeptu bat da giza baliabideetan. Hori da, enpresa batetik alde egiten duen talentua eta gero itzultzen dena, horregatik du izena bumeran. Nik uste dute garrantzitsua dela talentu hori, bumeran talentu hori zaintzea. Ze askotan ahaztu egiten dugu, zenbaitetan giza baliabide arloetan, uste dutelako alde egin duten horiek betiko joan direla eta hor ez dala ez denborik ez esfortzurik egin behar da, enpresatik badoaz, baina orain ikusi dugu eta denbora daramagu hori ikusten, baina horietako batzuk voltatu egin direla, itzuli egin direla, eta gainera, horiek dira, onak gainera, talentua daukate, eta ikaspen berriak dakartzate, hitz egingo dugu hortaz, baina nik uste dute garrantzitsua dela, horiek kontuan izatea, ze gero eta gehiago itzultze den jendearen portzentaia, enpresetara voltatzen ari den jendearen portzentaia, igotzen dijoa eta karpen handiak egiten ari dira. Beraz, lider horiek, gaitasun berria behar dituzen horiek, zure blogetik ekarrita, aritasuna, konfiantza eta kontrola baino gehiago, badakitzela kontzeptu berria, baina
kudeatu behar dute ez bakarrik irteera, baita itzulera ere. Bai, batez ere irteera. Askotan hori ahaztu egiten zaigu, esaten diogu, bueno, agur, ia, serre, esaten diogu agur, badijoa zelako, Baina, irteera hori ondo kudeatzen baldin badugu, eta enplegatu horren esperientzia ondo kudeatu baldin badugu, hilabetetan edo urteetan izauten esperientzia hori, gutxienez badaukagu alkeraren bat itzultzekoa, interesatzen baldin bazaigu, jakina. Kontrolaren kultura hitz egin duzu eta konfiantzaz, eta behar bada hori aldatu deten ala ez. Oso gauza garrantzitsuak dira horiek pandemiak erakutsi behar zizkiguna, konfinamendua, urte terdi, 2 urteotan ikasi behar izan genuena. Hori ere, kosta egiten ari zaigu, ez da? Iristen ari da, baina ebasio handiaren termino hori aldegia, enpresetatik alde egiten ari da jendeari dagokiena, batzuk bestelako aukera dituztenako eta beste batzuk ez daukatelako bat ere, horre tontor bat sortu da, joan den urteko apirilean edo maiatzean estatu batuetan, aurrez aurrekora itzuli zirenean, hor estatistikek gora egin zuten. Eta ikusi izan, sortu zen hor, tontor bat, alde egin zuen jendearena, lanpostua utzi zuen jendearena. Zergatik, ze aurrez aurrekora itzultze hori etzegokielako ondo, Ze gauza oso onak ere ikasi baititugu denbora horretan. Bueno, kontrolaren kulturarekin dauka lotura horrek, ez da? Zer gertatzen zaigu? Itzultzen ari garen honetan, irailean, urrian eta abar, itzultzen ari gara erdi normaltasun horretara, lan hibridora, kasu askotan, ez ditut zifrak zenbakiak ezagutzen. Baina esaten ari dira, behar bada, ebasio handi edo alde egite, ebasio handi hori, erraldoi hori gertalitekela, hemen ere, Espainian ere, beraz, kontuz horrekin, Aldatzen ez baldin baditugu, jokaerak, ikustagun, ze badirudi onartuta dagoela lan egiteko modu berri hori, modu hibridoa dela, hori egin daiteke, jakina. Ez jende guztiak ezin du hori egin, baina albaldin bada, noski malgutasun hori behar da. Edo komeni da, ez da? Egun batzuk etxean eta egun batzuk aurrez aurre egitea. Beraz, teknologiak eman digu telelana, adibidez, garatzen jarraitu alizateko, eta orain, telelana bukatu denean eta aurrez aurrekora itzultzen geanean, behar bada, Alicia Pomarisek esaten digu, kontrol hori, sufritzen genuen, ozitzen genuen kontrol hori, etxetik sufritzen ez dugun hori, horrek eramaten gaitu alde egitera, edo bintzat hori gertatzen ari zen estatu batuen, horretaz ari gara ez da? Bai, hori gertatzen hasita dago, bai, eta begira, hori da boomerang izatea, ez? Jende hauek, pertsona hauek, ebasio horretan ibilita gero itzultzen dira, bai? Zagunetan nola kudeatu den. Bueno, ni naiz enpresa bateko kudeatzailea, zuzendaria, edo ugaza nahi duzun kargua, nola utziko diot norbaiti alde egiten, prestatzeko gastatu dudan guztiarekin, ez? Orduan, bumeran planteamendu horretan nola utzi alde egiten. Forden esaldia, asko aplikatzen dena, ez? Okerrago da. Zure langileak prestatu eta haiek alde egitea baina gauza okerrago, bakarra dago, ez prestatzea eta ez gelditzea. Ze orduan altzari bat daukazu, evoluzionatu nahi izan ez duen pertsona bat, eta etorkizuneko erronkei aurre egin nahi izan ez diena. Behar bada, prestakuntza hitzaren ordez ikasketa erabili beharko genuke. Orain behar duguna pertsonak dira, nahi dutenak beren burua garatu, etengabe. Zeren, espaldin bat du nahi norbaitek azitzeko gogoa, etorkizuneko ikuspegi hori ez baduzu, mentalitate hori ez baduzu,
Hau da, future thinking edo etorkizunerako pentsamendurik ez baduzu, zure enpresan egongo da, baina okarrago zuretzat, besteak kutsatuko ditu. Beraz, autogarapenerako kultura bat behar dugu. Ikutu duzu puntu bat, landu eta zaindu behar dena, irteera, eta burua pixka zabalik edukitzeko, norbaiti eutsi atxiki nahi baldin badut, hoiek alde egiten badute, irten bide ona ikusten badute, baita ere zure markaren embajadore bihurtzen dira, ez? Eta hori ere ez dagoen gaizki. Bai, abantaila asko ditu azken batean. Kostatzen da ikustea, bai, baina begira. Enpresetan nagusi den kultura da onboarding edo zaintzen dugula, alegia sarrerako prozesu guztia, enpresa batean, enplegatuak zaintzen dituzu, edo esperientzia hori zaintzen duzu, haien garapen, haien formakuntza, motivazioa, laneko giroa, baina norbaitek esaten duenean, banoa, badirudi persona hori abandonatu egiten dugula orduan. Eta ez dago off-boarding prozesurik, Eta azkenengo momentu horrek ere badu bere garrantzia. Dena ondo joan bada, zergatik ez zaindu azkenengo momentu hori. Izan ere, abantaila hori izan dezakegu, orain esaten ari garena. Oda, pertsona hau, baliozkoa da, talentuarekin, eta halako funtzio bikain bat bete du gure enpresan, zuzendariaren kapela ipinita bai, normalena eta onena, osasuntsuena, izango litzateke, edo aldaketa behar dituzu barruan, garapen asko dauzkazulako, edo kanpoan bilatu behar duzu garapen hori, eta hori ere oso ona da, maila personalean eta maila profesionalean. Hau da, persona horri ezin badiozu garapen bat eman barrutik, lagundu behar diozu kanpora doanean. Nik hori seme-alabekin konparatzen dut. Hau da, seme-alabak dauzkagunok ulertzen dugu, ez? Zuk ematen dizkiozu egalak, egan egin dezaten, eta non, kanpoan egan egiten da. Horrek ez duzu nahi, etxera itzuliko ez direnik. Manplegatuekin, antzeko zerbait, ematen diegu laguntza, apoioa, kanpoan ere hazi daitezen nahi badute, eta itzultzen badira oso ondo interesatzen zaigu. Bestela ez da zer gertatzen, ere inbertsio bat egin duzulako, eta ondorio batzuk, emaitza batzuk eman ditu konpainian orduan. Aldatu behar da lehengo kapela hori, garatzailea izan behar duzu, personen garatzailea, oso garrantzitsua. Hemen aipatzen ari zara, off-boardinga, irteera, onboarding potentziala, inoiz ez dugu jakingo itzuliko direnala ez, eta gero monitorizazioa. Hau da, enpresatik irteten den talentu hori kontrolatu behar da, baita kanpora doanean, merkatura. Monitorizatu edo kontrolatu baino gehiago da, harremanari euste, harremana mantentzea. Networking, social networking, gauza berda, pertsona horiek zurekin egon dira, zure antolakuntzan, enpresan, zergatik ez jarraitu harreman horrekin. Kanpoan egon, edo barruan egon, jarraitu ezak ekarpenak egiten, profesional bezala ere bai. Beraz, pertsona horrekin harremana mantentzak ez duzu nahi lagunak izan behar duzunik inondik ere ez, baldin bada hobeto, baina balio bat da, eta ze abantaila dauka pertsona hori itzultzen bada, edo itzuli nahi badu gure enpresara, eta guri enpresari interesatzen bazaigu, pertsona hori itzultzea, abantailak ditu, gure enpresa ezagutzen du, kontzeptuak ezagutzen ditu, ezagutza berriak ekartzen dizkigu, ikasketa berriak ekartzen dizkigu, merkatutik, beraz hori abantaila garrantzitsua da. Eta gero, markaren embajadore, hori arazoa alda itzultzea joan den pertsona bat, irudi mailan adibidez, nik batez ere, etetea, batez ere esan nahi nuen, irteera ona baldin bada, bete ere ondo hitz egingo du.
bere prestakuntza tokiari buruz, niri buruz, egan egiten uzten badiot, ni banaiz aita eta uzten badiot irtetan, arazorik gabe, noski pozik noa, zoriontsu noa eta konpainiari buruz ondo hitz egingo dut, noski. Eta noski markaren enbajadorea izango naiz. Hori bai, orain badaude galdera maltzur batzuk. Bat, ni kompetentziara baldin banoa, talentu bumeran efektu hori galdu egiten da, gutxitzen da, molestatu egiten nau. Ez, pertsona horren kudeatzaile bezala, segurazki molestatuko zaitu. Baldin badago ez erasotzeko itun bat, kompetentzia arazoa zenean, bueno, tira. Baina, baditut nik hainbat adibide, kasu ezagunak, esan dudana, gero eta gehiago gainera, merkataritza zuzendari bat. Emaitza oso onak lortutakoa, ezin duena gehiago hazi enpresa horretan eta kompetentziara badoa. Eta ez kompetentzia zuzenera, beste produktu batzuk zirelako, baina, bueno, dibizio batean bai, bazeuden antzekoak, eta halako denbora baten buruan, enpresak berak erreklamatu zion itzultzeko eta itzuli zen. Eta momentu honetan, emaitzarik onenak lortzen ari den dibizio batean da, ordan emaitzak honen bestelainoko onak dira, bai? Ezagutu du kompetentzia, eta, bueno, nik ulertzen dut, normalean ez da dana happy flower, bai? Kompetentziara, bueno, ez itzuli, bai? Normalean da asarratzea, eta, baina, berba da, ez da hain txarra, noski, zu bazoaz ikasketa motxile batekin, beste gauza bat, noski, da bezeroak eramatea, hori beste kontu bat da. Ez, hori ja ez da, talentua ez da, beste zerbaiti buruz ari gara kasu honetan. Beste gauza bat, ni baldin banoa eta gero itzultzen banaiz, hori ez alda porrota nire hazkuntza pertsonalean, esan dizut, galdera maltzur batzuk badirela. Segun nola itzultzen zaren, baina bai, edo beroa zuzara, atea jotzen duzuna. Momentu batean konturatu zarelako ez, itzultzen naiz, kanpoan ikasi duelako, eta konturatu naizelako aurreko enpresan oso ondo lan egiten nuela, edo oso ondo lan egiten dutela. Itzuli nahi dut, baina, bueno, itzultzen zarenean da promozio bat lortu ezakezulako, edo erronka bat duzulako, ardura bat, berra da lehenago ez zenuena, baina momentu batean agertzen zaizu aukera hori, eta berra da itzultzeko momentua da. Eta hori ez da porrota alderantziz. Ez du horrela ikusi behar, behintzat, noski, burumakur itzuli behar baduzu, postuak berdin dit, baina itzuli nahi dut. Bueno, orduan bai, hori seinale txarra da. Eta azken galdera, maltzurra, plantillako besteentzat, lider batek nola kudeatzen ditu mezu horiek, hau da, tipo hau badoa, baina gero itzuli da, edo itzultzen da, hori ez da komplikatua izaten, ulertuko dute beste langileek mezu hori? Nik uste du baietz, pixkat buelta eman, ez? Hau da, barrutik ikusita, behira, kanpoan hotza handia egiten du, eta hemen oso goxo gaude denok, bai? Horan, pertsona hauek, talento dutenak, emaitza honak izandakoak eta itzultzen dira, zergatik itzultzen dira? Kanpoan, beste enpresa batzuetan ez zeudelako hemen bezain ongi, beraz? Noski implikazioa dago, itzuli nahi zelako, itzuli nahi dudalako, hemen nire hezkuntza profesionala, en fin, edo enpresaren produktuagatik edo nahi duzunagatik, hobea delako egon nahi zen leku berrian baino. Hori da eman beharreko mezua barrutik. Beste aspektu baten badago prozesu honetan,
balio intangible bat zaindu behar dena, eta da norberaren ospe pertsonala. Hau da, ez bakarrik enpresak bultzatzea eta sustatzea irteera enpresatik, baizik eta norberak ere joan nahi izatea bere hobekuntza lortzeko. Bueno, hori ez da enpresaren arazo bakarrik, hori erdia eta erdia, da profesional bezala guk ere gure ardura dugu. Adibidez, lehen galderarekin lotuz, bai, trebetasun hauek nituen eta beste batzuk ekarriko ditut. Eta arduran azitzea profesional bezala arduratsuak izatea, eta geure burua gero etorkizuna kontrolatzea, enpresa ez den zati horretan auto-ardura hori, momentu oro, frogatu behar duzu, erakutsi behar duzu, baita irteeran ere, jakin behar da, irteetan noski. Berriro, bueno, batetik, dotoreziagatik, autentizitateagatik, eta dotorezia hori beti egokia da, eta onoragarri da, ez dakizu itzuliko zaren, nola itzuliko zaren, eta azkenik mundua zapi bat bezalakoa da. Edo sektoreak askotan oso endogamikoak dira, berro da etzala itzuliko, baina badakizu persona horiekin gaizki gelditu zarela. Eta, bueno, buruz jokatzen ari bazara, zeure helburuetan dotorezia adimen hori irteeran kudeatzeko orduan beharrezkoa da. Autentizitatea esan dizut, autentikoa izan behar duzulako, egiatia izan behar duzulako, honegatik banoa, hazkuntza personalagatik, eskaintza profesional hobea daukadalako, ulertzen dut, ospea zerbait baldin bada hori da. Zu pertsona honestoa, prestua baldin bazara, bada, arrazoi horregatik noa, autentizitate horregatik, azaltzen duzu, modu egiati batean, hemen ez du topatu nahi duan zerbait, baina horrek ez du esan nahi, inoiz itzuliko ez nahi zenik, nahi banauzue. Hemen ondogon naiz, baina irten behar dut, garatu behar dut neure burua, beste proiektu, beste erronka batzuk behar ditut, hori normala da. Orduan, momenturen batean esaten nuen, ez, duela ezagizan bat urte, 7 urte, baina adibidez. Pertsona batek eta enpresa batek gehienez ere 7 urte egon barute elkarrekin, hortik aurrera arazoak sortzen baitira. Hori titularra, 7 urteko harremana enpresa baten eta langile baten artean. Bai, aldaketarik ez baldin badago, aztera namago zabituena. 7 esan dut, hola senak alda egin duta, ez dut hori aztertu, bereziki aztertu, baina zuk 7 urte badara matzazu gauza berbera egiten, eta horrek ez badizu, ez duzu ekarpenik egingo enpresa horretan, enpresak zuri ere ez dizu egingo, beraz, edo barrutik aldatu beharko duzu, edo kanpoan zerbait bilatu beharko duzu. Baina ona da, osasuntsua da, bi aldeentzat, ez da? Eta ez, bere horretan jarraitzea, ez da? Evoluzionatu bilakaera bat behar da. Onboardinga egin dugu, enpresak eta langileak, biok, gero, harremari eutsu diogu, ez daukagu zertan lagunak izan, merkatuan gaudenean, baina gerta daiteke onboardinga aktibatzeko, ez da? Talentua enpresara itzultzea. Zu enpresa bazina, ze baloratuko zenuke? Alegia, talentu moduan aldegin zuen horre guztia jarraitzen du talentu izaten bueltatzekoan? Ez dakit, behar bada ikamikak sortu dira, langileekin edo beste lerro batetik abiatu naiz, ze tresna beharko lituzke enpresak. Bueltan datorren pertsona horrek, utxune bat baldin badago, jakina beste lehiakide batzuk izango ditu lanpostu hori lortzeko. Beraz, lehia horretan aztertu beharko du zertan dagoen bera, ez? Behar badauka hor plus bat, ez? Lehiakideak kompetentzia ezagutzen baitu. Orduan, nola zatu behar dugu onboardingean? Hautaketa
prozesu arrunt horretako parte izan beharko luke, ze behar bada, lehiakideek ere, bueno, enpresari gehiago emango diote, behar bada, ez da? Bestelako plusak euki ditzakete, beste lehiakide horiek ere, interesgarriak izan daitezkenak. Beraz, aztertu beharko dena, baita ere, bere ibilbidean zehar, gurekin lan egin zuen bitartean zenolako emaitza gertatu ziren, ze harremanetarako gaitasun zeuzkan eta bestelako gaitasunak ere bai, eta saiatu aztertzen, kanpoan egon den denbora horren ondorio ze ekarpen egingo digun, ze balio erantzi emango duen. Baina, bueno, beste bat baliz bezala, hautaketa prozesu horretan, ezin dugu beste inor galdu interesgarri izan daitekena, beraz kontuz, tentuz joan behar da. Lehen aipatu dituzu aldeko puntu batzuk, ez da? Bumeran taluntu horren alde onak. Behar bada badaude bumerang talentuaren kontrako edo, ez dakit, zenbait okerreko prozedura berraktibatzea? Bueno, behar bada bai. Behar bada pertsona horrek, esan bezala, prozesu okerrak edo izango zituen, baina hori gerta daiteke, baina onboarding prozesu horretan kontuan izaten dugu hori ere, ez da? Ez dakit kontrako moduko zerbait izan litekena baita ere, hautaketa une horretan. Pentsatu beharko genuke behar bada, begira, gure erakundean egon baldin bada pertsona hori, eta lan ona egin dugula badakigu, behar bada, presaka egingo dugu ura berri zartzearena, ez? Eta beste norbait galtzea bidean, ez? Horregatikan ez du balio besterik gabe lehenago enpresan egon izana, ez hori kontuan izan beharko da, ezagutza bat, plus bat dagoelako, baina gainerako gauzak ere kontuan hartu behar dira. Horrerazo bat egon liteke, ez da? Begira, denbora hori aurreztuko dut, beste inoren bile-bili behar izan gabe eta bat, lehen eman dizuet adibide hori, ez da? Pertsona horri deitu diote zuzenean, ez dute beste inor bilatu, zergatik presaka zebiltzalako, ez da? Leku hori, lanpostu hori utzi geratu zelako, ez da? Eta zuzenean sartu zen pertsonari, baina behar bada merkatuan pixka bat gehiago bilatu izan balute, behar bada gauza berriak ekartzitzaken norbait aurkituko zuketen, ez da? Beraz kontu zibili behar da. Hasieran aipatu duzu. Fenomeno hau, abian zegoela jada, Espainian gehiago ematen ari dela, baina zure blogean irakurri dut, Inglaterran adibidez, harreman prozesuak ere badaudela Boomeranekin. Glassdoorren kasua aipatzen duzu, ez da? Batzuk oso egonkortuak. Badira plataformak nun enpresako komunitateak dauden, bertan daudenenak eta alegin dutenenak ere, eta pixkat harreman horrekin jarraitzen da, ez da? Plataforma horiek erraztu egiten dute harreman hori, ez da? Eta edozein momentutan badakizu non dagoen jendean, non dagoen alde egin duen horrek. LinkedInekin ere egin dezakegu jarraipen bat, ez da? Edo jarraipena egin gabe, baina, bueno, sare sozialetan demona ematen dugunok, badakigu, harremana izan dugun pertsona horrekin jarraitzen baldin badugu, bueno, gero bilatuko gaitula, edo, bueno, jakin duela, eta hor komunikazio elkarrizketa eremu bat dago, bai profesionalen aldatik, aldaketa bat sortzen den unean, lehengo nagusiarekin, aipa dezake, edo besterik gabe, eguneratzeetan horra gertuko da, ez da? Eta horri esker, informazio eskura daukagu, eta buruan, une jakin batean, aukerak sortzen direnean, negozioaren aldetik, edo berriro enpresara bueltatzari dagokinez, bueno, pertsona hori daukazu, buruan, ez da? Enpresara itzul dadin, edo aukera izan dadin. Aldaketak sortu dialako, eta bitarte horren berri eman duelako, eta bueltatu nahi izango duelako, edo alderantziz. Hori ere desente gertatzen ari da, zehazken batean, harreman horiek, komunikazio horiek hor daude, sare sozialetan gertatzen dira, ez da? Zure blogean atentzioa eman zian adibidea ematen zenuela, ez da? Inglaterrako enpresa batzuen adibideak horretara jarrita daudenak, ez? Edo behintzat horrelako tresnak errazten dituzenak, eta hori oso interesgarria da, ez?
wikin honen gaia baldima da etorkizunera itzultzea, talentuaren mundu horretan, eta hizketan ari zara joera jakin batez, ezta? Aurrez aurreko itzulera horretan gero eta jende gehiagok alde egin duela, ezta? Lanpostuak uzten ari dela, ez? Zer litzateke etorkizunera itzultzea Alicia Pomaresentzat? Bueno, gai honetan zentratuko naiz, irudimenera joko dugu, Edo talentuari egan egiten utziko diogu. Nik irudikatuko dut adibidez, enpresa batean lanean ari naizela. Oso tradizionala da, oso egituratuta dago, malgutasun gutxi eskaintzen dute eta esaten didate azaroaren batean denok bulegora joan behar dugula. Ja ez dugu aurrera jarraitzeko aukerarik izango hotele lanean eta unekoen horrez aurreko izango dela. Begira, ni gozatzen aritu naiz, telelanari esker, uneko telelanari esker, hor abantaila asko baitaude eta bat. Eta orduan pentsatuko dut, ezin naiz itzuli. Ordu bete behar dudalako, egizteko, bertan giro toksikoa aurkituko dudalako, presioa zuzenean jasoko dudalako, eta bar horrek, sumindu egiten nau, edo nahi gabetu egiten nau, eta lan hori utzi egingo dut. Pentsatu, ezta? Hori gerta daitekela eta, hor garapen bat dago eta beste enpresa bat dago, hori guztia eskaintuko diana eta denbora baten buruan han ere garapen bat egongo da edo bilakaera bat egongo da eta halako batean nik nahi nuen hori bertan aurkitu dut eta aurreko enpresan hori dena lotu dute, eta badira bestelako gauzak gehiago erakartzen nautenak, eta gero gainera teknologiak txertatu dituzte enpresa horretan, eta horri esker ni voltatu egin naiz, edo voltatu nahi izan dut, eta hor mezu bat ematen ari naiz. Lankidei, esango diet, edo aldatuko dituzue, zuen lan egiteko moduak, edo etorkizunera beratuko zarete. Bukatze aldera egingo dugu, hasi garen bezala, gaitasunei buruz hitz egingo dugu, future thinkingari buruz. Hori trebetasun bat izango da etorkizunean? Bai, nik hori oso argi daukat. Ziurgabetasun une batean etorkizunera goaz, ez dakigu zenolako etorkizuna izango den, ez gara gai hori deskribatzeko aurre ikusteko ere, Pentsa, duela 2 urte, esaldi hau, ez dakit oso gogorra izango zen, ez da? Etorri zaizkigun gauza hauek ez zeuden, inongo mapetan. Aurreko saioan ikuste dute, hitz egin nula baita ere etorkizuna diseinatzeaz, ez da? Etorkizunak diseinatzeaz. Eta gure erakundetako profesionalek gaitasun hori garatu beharko zutela. Etorkizuna diseinatzeko. Ez etorkizuna iragartzeko, baina bai joerak eta zantzuak antzemateko. Denon artean egite hori gainera ikusteko zer den datorren hori. Eta horrela bai etorkizuna, nahi dugun etorkizuna diseinatzen joatea. Gure erakunderako nahi dugun hori. Utziazu gauzatxo bat esaten. Nik uste dut, mezu oso garrantzitsua dela uste baitute. Egiten ari garan elkarrizketa hauek, antolatzen ari zaretan guztia. Ona da, hain zuzen ere, etorkizun horretarantz abiatzeko, guk nahi dugun lekura eramateko etorkizun hori. Ze une honetan, sekulako aukera dauzkagu, ezin hobea lan egiteko modua diseinatzeko. Duela urte asko, lehenego enpresan fitxatu egin behar nun, zergatik egon behar dut hemen sartuta, edo zergatik egon behar dut hemendik horra eta bar, hori guztia aldatu daiteke. Etorkizun hori diseinatzera jartzen baldin bagara. Ezin dugu iragarri etorkizuna jakina. Baina saia gaitezke diseinatzen, sortzen joaten, saiatzen joan gaitezke, wikinen helburua ere bada hori, eta azken galdera,
hemen, Donostia sustapenean saiatzen gara talentua erakartzen behar bada, hori lortu behar dugu, ez? Eroso sentitzea talentu hori. Horixe da, jakina, bai? Ta talentuak, profesionalek, asko daukagu egiteko, ez bakarrik enpresak edo erakundeak hori erakartzea, ez, masa kritikoaren indarra profesionalena alegia, nolabait baliagarria izan daiteke mezuak eskaintzeko, mezuak emateko zera jola zaigun, non egongo garen produktiboago izateko, zoriontsuago izateko, azken finean. Beraz, hau ez da bakarrik liderentzat, zuzendarientzat, eta bar, ez, profesionalentzat ere bada, hor badugu botere pixka bat ere. Alicia Pomares, Humanovako sortzailea, bueno, berriz ere, plazera handia izan da zurien zutea, zurekin batera osnartzea. Mila esker entzule guztioi, eta zuri Xabi elkarrizketagatik, eta erakunde oso entzat, espero dut atorren urtean ere, bueltatzea, bai, ziur gaude baietz. Alicia, eskerrik asko, eta agur bero bat Bartzelonaraino. Adeu. Alicia, utziko dugu. Berarekin ere bai, egon gara hizketan, talento boomerang deritzen mugimendu hori, gure enpresatik irten, eta agian berriro itzultzen den profesional hori, nola zaindu, nola egokitu bere irteera, nola egokitu bere sarrera, berriro enpresan. Berarekin egon gara hizketan, eta ez da izango gure azkenengo ponentea. Izango ditugu protagonista gehiago Weekin hontan. Weekin TVko saio berri bat izan dezue. Beste bat artea, jo!